2020ko azaroren 20tik abenduaren 4 bitartean egingo dugu bigarren euskaraldia. Hizkuntza ohiturak aldatzea helburu duen ariketa soziala. Aurten euskaraldiak 15 egun izango ditu eta 2018ko udazkenean egin genuen bezala, hurrengo rolak izango ditugu ardatz. Txapa identifikagarriak soinean janzteko deialdia eginez. Belarri prest, euskaraz egoeraren arabera. Aho bizi, lehenengo hitza beti euskaraz egiteko konpromisoa hartu duten pertsonak. Irri bizi, euskararen aldeko jarrera naiz eta ez jakin. Berezitasun adierazgarri bat izango du aurtengo euskaraldiak. Ariketa kolektiboki egiteko aukera. Norbanako ez gain, entitateek ere hartuko dute parte. Saltokiak, tabernak eta jatetxeak, erakunde publikoak, enpresak, kirol eta kultur elkarteak, gizarte eragileak, kooperatibak. Aurtengo nobedaden artean, entitateen barruan figura berri bat izango dugu. Ariguneak dituzten entitateek, euskaraz hitz egiteko aukera bermatzen dute uneoro, 24 orduz. Izan entitate barruan edo izan entitateak herritarrekin duen harremanean. Parte hartzeko, beharrezkoa da entitate barruan egon daitezken ariguneak identifikatzea. Baina lasai, horretarako lagungarria izan daiteken tresna bat eskuragarri egongo da. Horrez gain, zuzendaritzaren eta entitateko gainontzeko kideen inplikazioa beharko dira. Hori horrela, bi arigune mota desberdin bereizi ditzakegu. Barne ariguneak. Entitate barruko taldeetan, denek euskara ulertzen dutenean, bertako kideek modu kolektiboan parte hartu ahalko dute ariketan, aho bizi edo belarri prest rolarekin. Gutxienez, bi lagunez osatutako taldeak izango dira. Eta kideen 90% ariketa egiteko ados egon beharko da. Kanpo ariguneak berriz, herritarrei begirako jarduna duten entitateek sortu ahalko dituzte. Entitate horretako kideek gutxienez ulertu egingo dietela bermatu behar dute. Adibidez, saltoki batean egon daiteke kanpo arigune bat, taberna batean, supermerkatuko kutxa batean, banketxeko lehiatilan. Horretarako entitateak bermatu beharko luke euskaraz gutxienez ulertzen duen langile baten presentzia uneoro. Arigunerik sortu ezin diren entitateetan, prozesuan sartzeko aukera emango zaie. Azken hauei bi esparrutan lan egitea proposatuko zaie. Datozen edizioetara begira, aurrera pausoak ematen hasteko urratsak ematen hastea. Entitate barruan aho bizi edo belarri prest norbanako gisa, euskaraldian parte hartuko duten kideen ariketa babestu eta sustatzea. Euskaraldian izena eman nahi duten entitateek, getxoztarrak.eus bidez egin beharko dute. Zure entitateko ariguneak identifikatzeko prest? Nola egingo dugu? Bat, getxoztarrak.eus webgunean sartu. 2. Izen emate atalera jo eta identifikatu zaitez. 3. Behin identifikatuta, entitatentzako gunea deituriko orrialdean ariguneen identifikazioa egiteko tresna eskuratu ahalko duzue. 4. Zure entitatean ariguneak dauden ala ez ikusita, prest egongo zara euskaraldian izena emateko. Ariguneak izatekotan, eman izena ariguneak dituzten entitateen izen ematean. Arigunerik ez duten entitatentzako parte hartzeko bidea aukeratu ezkero, eskuratu tresnak botoia sakatu. Eta zuk, euskaraldian parte hartu nahi duzu? Izan gaitezen getxo prest.